Gaurkoan kamera aurrean Andrea Martínez Pardavila dugu gurekin eta datozen minutuetan argitaratu berri duen liburu baten inguruan hitz egingo dugu. Hain zuzen ere, Tengo un máster en recuerdos izeneko liburua da eta bere esperientzia nolakoa izan den kontatuko digu. Beraz, elkarrizketarekin hasteko, Andrea, konta iguzu, nola bururatu zitzaizun liburu bat argitaratzeko ideia? Kontua izan zen gu duela pare bat urte masterra egin genula Donostian, eta, ni egin nuen lagun talde bat oso polita, eta lagun talde hortan erlazio bikaina eduki genuen, benetan oso berezia. Eta masterra bukatu zenean, lagunekin hitz egiten taula, esaten jo, ze pena ja bukatu dela, orain ja lanean hasi behar geha, eta hain ondo pasa dugu, eta, niri beti gustatu zait asko idaztea. Bai, letretakoa naiz, ikasi dut filologia inglesa, eta orduan, puntu horretatik abiatuz, esan dion nire lagunari bai liburuko protagonistari, ze iruditzen, ea idazten dugun, eta esan zian, ideia bikaina iruditzen zait. Eta, kontua hasi izan, hola, guretzat, nik idatzi nuen, gutaz pentsatzen eta oroitzapen bat bezala, baina azkenean, hori, idatzi eta kapituluak atera, eta, beran nirekin irakurtzen, eta azkenean, liburua sortu zen, eta horregatik izan zen. Hori da, gauza bat da ideia izatea, baina gero Hori da, ideia hori errealitatera eramatea eta liburu bat benetan publikatzea ez du erreza izan behar, ezta? Ez, egia esan da, lan ikaragarri izan da, baino gustora egin dut, pozik eta benetan ilusioarekin, eta nik uste hori izan dela gehien motibatu nauena. Eta konta iguzu, Andrea, liburu bat argitaratzea ez da lan erreza, gainera argitaratxe batekin egin duzuzuk. Kasu honetan, nola jarri zara beraiekin harremanetan edo nola lortu duzu aukera hori? Liburua behin bukatuta, nire masterreko lagunekin partekatu taula, irakurri zuten, eta esan zidaten, guk uste ondo dagola, merezi duela, argitaratzea, saiatuta, eta nik esaten nuen, eske, guretzat ona da, gure historia delako, eta guretzat benetan berezia da, baina igual, kanpotikan ikusita, ez dauka nola baiteko gantxorik, edo jendeari etzaio gustatuko, edo, bai, saiatuta, eta orduan, argitaletxeak bilatuzta aurkitu nun letrame. Eta asko gustatu zitzaidan, eta ikusi nun urtero egiten zutela lehiaketa bat, liburuekin taula parte hartzeko. Baina nola baiteko errekizitoa zen beraiekin argitaratzea. Orduan esan nun, bidaliko dut. Osa, espektatibaz, 0 ez, -10. Eta bidali nun PDF-a, eta astean edo erantzun zidaten esanez, benetan gustatu zitzaiela, eta oso ondo idatzita, eta nahi banun aurrera. Eta, izan zen ikaragarriko sorpresa, eta horrela izan zen. Noski hori da, azkenean gaur egun autoeditatzeko aukera hori dago, baina gutxienez, nik imaginatzen dut mundu honetan berria izan da, eta argitaletxearen hasierako babes hori izatea ere, eskertzekoa izango dela, ez? Bai, ikaragarri lagundu didate, lehen minututik, eta dana oso txukun, oso polita, eta nik uste lan bikaina egin dutela, bai. Eta esaiguzu, Andrea, liburu honetan ideia nagusia, hori master ikasle izan bitarteko, bizitzako bizipen horiek dira, ez? Azkenean edonork izan ditzaken, bizipenak horrek ere, igual jendearentzat erakargarria izan daiteke, ez? Liburua irakurtzerako orduan identifikatua sentitu daitekeelakoan, ez? Bai, hori da, nik uste, azkenean geha, 5 lagun, elkartzen gehala master batean, eta batean kriston erlazioa daukagu, eta oso ondo eramaten geha, eta egunero ikusten geha, eta egunero gauzak gertatzen zaizkigu, eta, gero ez dut spoilerik egin nahi, baina nolabait gertatzen gauza batzuk esaten genuen, eske guri gertatu zaigu, zuei, protagonisti gehien bat, baina edon horri, gerta lidioki. Orduan, horregatik, nik uste, gure burua nolabait ikusi dezakegula pertsonai horretan batzutan igual. Eta esaidazu, ez dakita erreza izan den, benetan zuk bizitak hori islatzea, ez? Askotan idazleek, mundu fantastikoak edo asmatutako historia kontatzen dituzte, baina azkenean bakoitzak bizitak hori liburu batean plasmatzea, eta jakita gero histori hori mundu guztiaren esku egongo dela ere, ez du erreza izan behar, ez? Nik uste errazena izan dela nolabait gauzen orden kronologikoa jarraitzea, ez? Azkenean urte batean bizi izan genuen dana, eta nik uste zentzu hortan erraza izan dela plasmatzea, erraza. Lan ikaragarria, baina daude parte batzuk asmatuak, baina gehiengoa da tal kual, gertatu den bezala.
Orduan, hori islatzen ikusten ez dela zaila izan. Osea, azkenean zen oroitza, eta jo, bueno, nik egin nun drive batean, ideia guztiak jarri nituen, eta nahi nuena agertzea, dana idatzen nun, zirriborroan, eta gero ja hasi nintzen. Orduan, pues hori, datekin taola kokatuz, pixkanaka, historia kontatu bai. Eta liburuan pixka bat denetatik topatuko dugu, ez? Bai, Bai, maitasun historiak hori da, daude, baina bai. batez ere laguntasun on hori nabarmentzen duzu, ezta? Hori da, bai, gehien bat laguntasunaren balioan da gehien bat nabarmentzen dena, bai. Han ikuste igual potenteena maitasun historia dela, baino bereziena eta baita hori asko jorratzen den gaia laguntasuna. Bai. Eta zein motako publikoarentzat uste duzu erakargarria izan daitekeela liburu hau? Nik uste gehien bat gazteentzat, bai, gure adineko jendearentzat, baina bueno, baita familiak, amak, nire osabaitzeak, amonak irakurri dute, eta baita esan didate asko gustatu zaiela, eta engantzatu egiten duela historiak, orduan, ez dakit, baina nik uste gehien bat gure adineko jendearentzat, bai. Eta esan dezakegu gainera ere, historia honen kokalekua gertu dugula, ez? Bai. Eszenario nagusia edo Donostin dugu, Hori eta da. hemen inguruan kokatzen dela, agian ere horregatik erakargarria izan daiteke Hori da, hemengo jendearentzat, ez? bai, gehien bat Donostian kokatzen da historia, eta Donostian oinarritzen dira gertapen guztiak, orduan ikuste hori baita oso polita dela. Zaldezu irakurri, eta gero jun, bueno, eta jende asko ezagutuko ditu tokiak azkenean, hori tabernak, kaleak, ez dakit, kafetegiak, ez dakit, leku asko. Orduan, juten zea, eta esaten zua, hau hemen izan da. Eta konta iguzu, ez dakit jada liburua kaleratuta dago, ez, inprimatuta dago, Bai. lehen alea jaso dituzu, ez dakit non eskuraitu daitekeen, edo... Bueno, lehenengo galera daia etxera irtzaidan, eta zorionez danak saldu ditut. Bueno, batzuk noski familiari lagunei oparitu dizkiet, baina beste guztiak saldu ditut. Orduan, eskatu dugu bigarren galera da bat, eta segituan ailegatuko zaizkit igual pare bat aste barru edo lako zerbait, eta gero ja daude online salgai. Dauzkazue Amazonen, La Casa del Libro, Corte Inglés, eta holakoak, eta gero, bueno, fisikoki dendetan ez dakit zehazki nun eta noiz egongo dian, baina ari gara hori nire agentearekin gauzak egiten, eta espero dut ja segituan egongo direla, pues igual elkarren edo holako tokitan. Eta irakurri dutenek zer kontatu dizute, azkenean, hori, historia bat publiko egiten denean, gero feedback hori jasotzen da, zer esan dizute? Pues orain arte oso komentario positiboak eta oso politak. Asko gustatu du historia, eta nire lagunek esaten dute asko nabaritzen dela liburuko hiru neskak daukagun erlazio polita. Bai. Eta eskatzen diaten bigarren partea, osak, nik uste hori ona dela, bai, seinale ona izan behar du. Ez dakit egongo den ala ez, baina seinale ona da, bai. Eta, Andrea, elkarrizketarekin amaitzen juteko konta iguzu, zein aholku emango zenioke liburu bat idatzi nahian dabilen horreri? Gehien bat animatzeko. Animatzeko, ze azkenean, denok daukagu aukera egiteko, esan nahi dut, buruan baldin badaukazu bota, idatzi, eta gero abezertatzen da. Osa, nire neuzkan espektatiba zero, eta esaten nun, idatziko dut, guretzat, lagunontzat, eta haunditzerakoan, zarragoak itzaterakoan, esateko jo, behitu, bizi genitun gauzak, ze politak, eta plasmatutak historia honetan, eta hola ez ditu inoiz ahaztuko, baina nik uste benetan ilusioa eta ideia baldin badaukazu buruan aurrera. Gaur egun gainera aukera asko daude, nolabait argitaratzeko, eta hori. Eta azkenik konta iguzu, esaduen duzu da, bigarren parte bat eskatzen ari direla, liburua irakurri dutenek, ez dakit bigarren batekin jarraitzeko asmoa duzun, edo agian beste historioren bat idaztera animatuko zinatekeen. Printzipioz ez daukat idei fijo bat, ze azkenean hau izan da dana oso azkarra, eta oraindik nago pixka asimilatzen gertatutakoa, eta orduan ez dakit zehazki bigarren parte bat, edo beste historio bat, edo pertsonai konkretu baten abiapuntutik beste gauza bat kontatzea, ez dakit. Beste parterik bada, zure pausoak gertutik jarraituko ditugu, Andrea, beraz, mila esker gurera hurbiltzagatik. Zuei, eskerrik asko.